Zorionak, 3. postua ez da gutxi, gainera atzo lehian, 2. postua, asteburu bikaina, eta esaten genuen, pixkat demoraldia hasta kostatu bazaizula ere, orain ja oso forma honean zaude. Bai, aurten apurbe tranquiltxo hasi naz, ez horren da holan enaben pasen urtien moduen hain fuerte hasi da holan denboraldi erdien bastante regularra hoi zen, da bai, azkenean asteburua bastante ondatera jate, hor garaipenen atien gauz, helduten dan, bai oso posik, atzoko 2. postuegaz da gaurko 3. Garaipen atarian, bai Euskal Txapelketan, baita Espainiako kopan hori garrantzitsua da. Bai, azkenean ikusten da karrera guztietan maila ona emoteko aukerie dekotela, da horrek esan gure dau, edozein karreratan ondo moldatu zela ez. Gaurkoa, Mateuek jo duenean ja indarra justu ziren, bi taldekide ziren gainera zaila zen, eta zuen elkarren artean begiratu behar zineten elkarri. Bai, momentu apur berraro izen da, azken subidan atake kajun gara, nikoien jodot, berantza politikoa etxe bedani eskape gara, da justo sartu dizanean eurek direktamente atake dau, da kilometro honpaten faltan hor 5 segundo horrek begire paraten zarana, decisibo izen da garaipena berak lortutekoz. Orain pixkatu atzean jaten zauta, ze falta zaio Anderrak Antzabalik, ez tondo klasiko irabazteko. Ez dakit, irabazteko generalien, lehenengo sartutie. Bertan helduteko da lehian egoteko maila badekotela behin baino gauten akutziot, garaipenarako nipe ez dakit ze falte jatan, ez da lortuten. Zorionak. Mila esker.